Kaixo, arratsaldeon, ongi etorri nire kanalera, ilargiren gaude beste behin Dark Souls 3 jokuakin. Nire 5. kapituloakin ez banaiz nahastutzen. Eta, bueno, az gaitezen, a ber, oso tratatzen duen. Daude bi, batek ikusi gaitu. Esan behar nun, eman baino lehen, guazen bere gana baino zorra azpitik, guatzen bazazte zelda edo kartzela barruan zegoen gizona zagon. Eraztun bat eman zigun, Loreta izena dun tipa bati emateko, amona bati emateko, baino printzipioz, a ber, bueno, itxoina gaiztu datu zela. Ez eta ozkoa bai gaina etortzean, Itxoin ningu du. Urrengo habilidadea uste dute energian erabili barko nuka. Toz. Gaude, esan nahi nizuena, eraztun bat eman zigun, Loretari emateko, eta momentuz jantzin dut, lau eraztun eramateko almena daukeu, pixuz ondo gabiltza, así que, bueno, aumenta la absorción de daño con PS, hau da eman zigun eraztuna. Anillo de lágrima de piedra azul. Nik momentuz jantzin dut, Loreta topatzen detenen, emango jot. Ez dakit horrengan ahun, beti bihurtu iten zait, eraldatu iten zait. Baina, bueno, saiatu ingo nezada. Eta hemen azpiko zonaldea, guain telatu azken dauna, begiratu gendun aurrekon, giltza topatu gendun gainea. Hemen dikun ginean giltza topatu gendun. Aurreko ateak jarraituta. Así que, bueno, moengoz, alduna azaldu baino nahi. Hemen ditugu nahi. Hemen besteak geneukan, atzetik zailuna. Eskera goatu nahi zen. Eta horko hoi, lasai harren atzeko ditu. Ikusi nau.
hemen daude eskailerak lehengon ikusi nituna eta jetxi ez nintzanak. Indar behar dituko bera berriz. Honek ez du itxura honek. Bate itxura honek iraztuta. Uste zutean zer da hona ez? Siatzen ezartutik zuten. Ospa. Nunca toca. Yey. Guau, harrapa pintaia. Guau, bitxua. Vale, kontu zibili behar dut berarekin. Vale, aruntzak behar, honen bila, zerren oso larria hau, Mira. Mendik igual atakatzeko era ona, toki ona. Igual su erabilita. Baina, oso gutxik entzun diogu. Horra juten manaiz, ininguit. Vale, zetxe gaitezke kondiziona bera.
Argentina inundar hori naiz. Oso gaizkia. Apoyo. Ni bezala. Baina, bizitza oso larri. Bueno, gutxi gatu zaio. Bala, hildegu. Eta ez dit ezer utzi? Desastre. Bueno, ya. Salto itxiko. Joder, ez dit. Bale, bain kontuz. Ze bizitzaz oso... askoa bat erabiliko dut. Pixkoten patik ateatzeko. Daula saiago... Kuskus xatzeko. Brillatu entzula hor, pero... Eskailerak... Montzer bai dago, bai. Hortaz abixatuko zuen orko... Cuidado con hacerse el muerto. Vale, askoa,
Eta, ba, ez du ematen... Hemendik ez duzen janik. Eskailera batzuk... Bueno... Hemen naiz ezer uzten... Ba, aurrera jarraitu baino lehen, hemendik, a ber... Noruntza guazen. Bale, hemendik izan du da goitik atakatu diodan tokia, ez? Pentsatzat, joi hor daukat. Hemendik naiz iristen, a ber. Venga, behin saiatuko dut. Eski, ez du salto egiten ba. Bai, oin bai. Igual, pixkotatzeagotik hasita. Pixkotatzeagotik hasita. Baina bera erori gabe. Txikina harrapatu nahi nun, saiatu da. Igual zerbait ona da hor da ona eta hartu nahi dut. Eta hemendik itxen badu salto usurrut izango da. Bera, azkenen oizan teknika hoena. Anillo del sacrificio. Ondo. Zenbat agertu zaizkit bat baten... Ai ama! Cuidado con multitud de enemigos, bai? Cuidado con emboscada, bai? Momentu garren esaten atzu. Flor verde. Ondo. Hemen, astentxore bat. Bizitaz gaizki, larri. Oye, joder. Bara... Ona, beira non gauden. Eta ate ireki dugu zuzenen aruntza joteko. Vale. Gertu ditut arimak. Ba... Ogerara jongo naiz. Iristen ba naiz. Baina, bueno, ate hori ireki dugu eta ondo. Bale, oain goazen behar nahi nintzen. Ikazar ez dut hona jun nahi. Al muro de... Gertuago geratzen zait, atea ireki dugulako.
Egoatzen nahi zen oain zaiekatatik jistezan horra bera. Bale, bai, hona etorri nahi nun. Eta oain, hemen dikzan, hoi da, hemen diko atea horreki dago. Txun. Hemen arkero bat zaula. Oain txakurrak etorriko zaizkite banaka, mesedez. Utziko du gorko jarrintza jotea, lasai arren. Cabrón. Vale, también un bestia. Da zaula, puta. Uste nun hili nula, tio. Hemen txaparra txintxilik, eta gure harimak. Berriz igoko, ne? Mentxe gora eta berazten txorian. Berriz igoko nahi, zenben aurren. Bale, zuzen besti batu. Cuchillo arrojadizo. Hola, cuchillo que erabiltzen hasi bako, ne? Bueno, temen kontuz, kriston jendetza gain neukala. Jarraitzen du. Joder, jarraitzen da. Jokok jarraitzen du. Bale, uste nun izango zala minibos bat, o kriston nola galanta zan. Gehiago agertzen ez zen horietakoa. Agertzen da, kontuzko. Eta, bueno, nik hemendik aurrak batzeko. Bi daude, kontu zibili bargea. Hauekin, ze pentsatzen dut zaldun gogorrak izango dela. Maiozu berri.
ber, energia gabe hasi nahi. Energia igual nintzen. Bakit eskudua gehiago erabili beharko nuke. Puta. Vale. Jota, ez diatzu zer ematen? Diatzu zer ematen, tio. Aiama. Matit beldur bat hemen sartzea ozer da, gizon bat? Arza hartzen du. Mantén la calma y luego que aparezca un saco. Baina inguruan ez dago ez, erraz? Mateu gizon horrek momentuz ez digula atakatuko. Matit beldur bat, behakin izketan hasita baten bitxo gigante baten bilakatzea. Bastardo. Hemen. Norbait hilda. Zaki nola baino hilda. Baino gehiago gainea. The wait has been long, unkindled one. I am Emma, High Priestess of Lothric Castle. Allow me to speak frankly. You will not find the Lords of Cinder here. They have left, gone, to their journeying homes, converging at the base of this castle. Head to the bottom of the high wall, forge on through the great gate, and raise this banner to proceed. Estandarte pequeño de Lothric. This farewell gift is for you. It is the insignia of an old covenant. Vale, paktuak izango dira. If you fear trespassers, dark spirits drawn by the embers, then etch this upon your heart, and the old Concord will beckon noble blue sentinels to hunt these foul spirits. Senda azul. Unkindled one, head to the high wall's base. Go through the great gate and raise this banner to proceed. But beware, the dog keeps a close eye on things. The vile watchdog of the Boreal Valley. Unkindled one, head to the high wall. Go through the great, but beware the vile. Nola hilda hemen jendia, tio. Igual zaldunak jarraituko zioten edo? Vale. Momentat kuxkuxatuko zen. Oh, zaldun bat. Joder. Gogorrak dira oso, Bale, eta oain beste aldean, beste bide badean zuzetean. Ze, eskailera horietatik lehenoko tokira goaz.
Joder, hoi eskudu. Bueno. Ba, horra iritsi behar gea. Bueno, guazen azkar. Garazkar estia. Ez dut demo guztin toki berdinen bueltak ebili nahi, ez dut demo guztin toki berdinen ez dina aurratu grabatzen ebili nahi. Oen badirudi zonalde berri baten gaudela, así que hemendik paso ingo dut, boska da. Eta hemen berriz, taldunak hilbarko ditugu, aruntza joateko ariman bila. Nahiko eskudo hona duzu, baina erabiltzen ikasi behar dut. Aiama bidat izkidana. Gaina fotokonto pintzatu nahi zio. Joder. Darima galdu ditut. Así que nada, joder, bi etorri zaizkit gaina, tío, que liada. Bakarra bazan, ondo, banaka ondo, baino bi gaizkie. Bueno, ba, harima galdu ditut. Así que... ikusi nahi. Horko harima galdu ditut, orduan, bueno, eta beste aldero utz. Ja, badakit orgoian zerbat egunak bestik izan. Saiatuko naiz, peruntz
nauz, arkero bat daola. Jarraitu diztate. Hemen ere harimak. Lau harima edo. Hirurehun da gutxi. 96. Baina, bueno, bat ez esatu zitetzen, horita pasengo dezela. Eta no bentzan, ezike. Ora... Eski igual ez nuke hainbeste jetxi beharko. Banaka saiatuko nahi. Ez dut berriz gainatortzen nahi bide bateatea. Eskudua oso gogorra dira benetan. Oso gogorra. Gonez, orgoian zer da? Bale, hortik jetxi jentzea. Intenta amistad. Podría ser una bestia o... Intenta rodar luego al estómago. Bueno... Zitxura txarra daukan honek. Estuz bat hartuko dut. Esatezun atea gurutzatu behar zala de los muros, baino txakur bat zegoela esan diate. Ai, ama. Puf, cinematika. Bueno. Txakur bat, sin más falta dena du. Ai, ama.
Bueno, emateu bigarren bosea iritsi gala, por fin. A ber, bigarren gozaiakenan. Igual... gehiagi gerturatu naz. Zinenik da, ez dakizatek dutan ez da daño. Etorri indata. Bueno, hain zuzenen bosan gana nizbadea, saiatuko nahi bizitzik ez gastatzen, ez zer gastatzen. Igual hobeto zen atak frente iteatzea. Zer gehatzen... Itxutu nahiz ematen, jaili nahi nun. Erraixa emateu, baina, bueno. Saltin da, narrun den. Bueno, a ver, hirugarrengon.
bosan gara. Bizia pixko kongelatzeko zeu botzen edan bitarten hartu behar nuen estusa. Bintzat harimak berreskuratzen egia. Sí, itxutia igual obiatzen. Baina bosan gana iritsi dira. Bat hartuko dut. Eta, bueno. Banoa bere bila. Tira harimakor.
Eta ona. Mentxo gara bat, indargatzeko, goxotasunen sartzeko. Deskantzatu ingo, Eta berremen behituko dut. Gaiztok hor, txutziko ditut. Eta bueno, hortxe dugu bide berria, hemendik aurrera jarraituko dugu urrengo kapitulan. Santuariora jungo naiz, Santuario del Enlace de Fuegoa. Eta energia igoko dut, ikusten zuten bezala larri, azkar bukatzen naiz, azkar gehatzen naiz indarri gabe. Arima deixente izango ditugu pentsatzek. Eta bueno, gauza batzuk igoko ditute nibelez, eta esan dizudan bezala, sobre todo, energia. Bestela, seitun gatzea atake gabe, eta erdilda baldin badago bestia. Hola, eixo datzen da. Aberna, junta egun eskatxa. Tortzen izan bakoitzen toki diferente baten dago. Welcome home, Ashen One. Speak. Very well. Then touch the taken. Eta hemen resistentzia. Punto bat bakarra igo dezaket ditudan arimekin. Lehen galdu ditugu pilo bat. Biden utzi ditut. Zalduna kirrigunen, Hoxe joko dut momentoz, eta hemen utziko dugu, ustugun baten gehiago. Ea, ze topatzen dugun. Eskerrik asko ikusteagatik, kanala jarraitzagatik, bakizu eman like, gustuko izan badezue. Bakit pixko traketxe izan du naizela. Eta etzan zaila, hirugarren aldiz itxutu inaiz da gaizki hasten baldin bat zaila, seitunak atzei zuztazea kontuzten nintzen. Baina, bueno, hildeu, laugarren gon izan badare. Hildeu, eta bueno, jazta, bi gutxigo, abentura jarraitzeko. Gautea beste baten, gero arte.